etxean! Kaixo guztioi, miren againan hauzue, Hernaniko polikiroldegiko monitorea. Eta gaur, lagunduko dizuet pilates lumbalgiaseko saio bat egiten. Etortzen zeate? Guazen! Lehenik eta behin, jakin behar dugu zer dan lumbalgia bat eta nondikan etor daitekeen. Bueno, erraixa, lumbalgia bat da lumbarretan mina nabaritzen dugunean. Eta nondikan dator? Ba, orokorrean esan da, eta labur bilduz, kontrakzio handiegia dagoenean. Hau da, lumbar tiarrak oso gogor dagoenean. Eta zergatik gogortzen da lumbarra? Bueno, gauza askongatik. Faktore hauek izan daitezke. Posizio desegokiak hartzen ditugulako. Adibidez, eserita gaudenean, postura txarra hartzen dugu. Gauzak hartzerakoan ere, desegoki egiten dugulako. Estresa, urduritasunak, horiek danak, asko gogortzen dute orokorrean gorputzeko gihar guztiak. Ez luzatzeak. Eta, adibidez, zutik pasatzen dugunean denbora asko, ibiltzen, abiadura mantsoan edo gelditzen da, faktore batzuk izan daitezkela, protusiak, herniak, hiperlordosia, bale, behar bada, arrazoia dute, baina zergatik sortzen dira patologia horiek. Egia esan dugun bezala, gihar bat oso kontraitua dagoenean, bai, bizkarrezurra egingo da estutu. Bai, pentsatu behar dugu, behar bada, adibidez, nozilla bokata batian. Hau da, bimbo bat eta hemen tartean dago nozilla. Bale? Beraz, lumbarrak estutzen baldin badira, oso gogor jartzen baldin badira, bi bimboak beraien artean elkartu egiten dira. Hornak elkartzen dira. Eta, erdian dagoen nozilla, kanporaka ateratzen da. Eta hori da menisko intervertebrala. Erdi aterata dagoenean, deitzen zaio protusioa. Bai? Eta erabat kanpoan dagoenean, deitzen zaio ja hernia diskala. Beraz, zeinek edo zerk ekartzen du herniak eta protusioak, bazterduta, istripuak eta gauza anormalak, ba kontrakzioak. Esaten da baita ere, gihar ahul batzuk, lumbar ahul batzuk, mina eragin dezaketela. Ez esaten, baina ez dut inoiz entzun. Bai? Beraz, badakizute, normalean mina baldin badakazute, izan daitekela, kontrakzioa daukagulako, eta kontrakzioari nola egiten diogu aurre, bero jarriz eta luzatuz. Saiatu ohitura onak hartzen, bai posturan, bai tartetxo bat hartzen egunean, luzatzeko edo beroa jartzeko, bai, eta horrela, bestelako lesioak ebitatzen ditu. Bueno, orain erakutsiko dizkizuet, ariketa batzuk, lumbalgia hau ebitatzeko, bale? Venga, ba, hasiko gera. Sai honetan beharko dugun materiala, berez, izan daiteke soka bat, baina sokarik ez baldin bakagu, hartu dezakegu dutxako toai bat. Hor piztinara, ondartzera namaten duguna, egiten dugu txurrito bat bezala eta uzten dugu luze. Bai? Horrekin nahiko. Eroso gogoteko, gogoratu, isterilla bat, edo bestela, alfombra bat, edo behar dezutena. Guazen ba. Ez zaizue inoiz pasa, oinez pasatzen dezutela, ordu, terdi, bi, ordu, abiadura ondilan, eta gero bukatze zutenean, lumbarren abaritzen dezutela, gogor samar. Ba, hoi ere, gerta daiteke.
Eta adibidez, justo, oinez bukatuta gero, katuarik eta egiten baldin badezue, asko-asko lasaituko dezue lumbarra. Bai? Eta zuek ere asko zobeto sentituko zea. Oso simplea da katua. Katua egiteko jartzen geha, lauanketan, bai? Eskuak sorbaldean antzian eta belaunak aldakaren antzian. Igual egunen izango da, bakarrik aldakar jetxi, azkasagartzen dugunean, eta botatzen dugunean, gora botatzen. Dorsalak ez dira mugitzen, bai? Artu jeiste, hiperlordosia egiten de, hau da, kurbatura egiten dezuna eta gogorra eta saiatu lumbarrak sabaira botatzen. Berri, bota. Bigarren ariketa oso simplea da baita. Jarriko gara, ahoz gora. Ahoz gora gaudela, jarriko ditugu eskuak, belaunetan, eta hemen, pixkat eskurtzen ditugu gure gara. Hor gaudela, hasiko gara. Gora bilak egiten, belaunak separatuz, eta beraka jaisten. Gora bilak egiten. Bai, suabe, suabe. Erdina da ez dakigu zentzua beha, edo bestea. Oso importantea da, ahalik eta zabalera gehien egitea. Beroketa txiki honen ostean, ja lumbarren nabaritu ditzakegu pixkat lasaiago. Orain, hasiko gara luzaketa estatiko zen lehenengo ariketan. Lehenengo ariketan jarraitzen dugu gora berrira, eta kasu honetan batzak elkar gurutatzen dugu. Besarkatuko dugu launak, eta egongo dugu. Arnasa hartu, belauna, ekarri, gure agama, eta botatzen dudanean, separatu. Hartu arnasa, jetxi, bota, eta eraman gora, fuerte. Beste den. Gauzatxo bat argitu nahi dizuet. Lumbarretan mina daukagunean, berez ez dugu lotzatu behar bakarrik lumbarrak, baizik eta bere inguruan dauden bihar guztiak. Horregatik, ariketa guztia hauek. Bale? Aprobetxatuz urrean gaudela, hartuko dugu gure soka, toalla edo daukaguna. Bale? Dexente luzea izan behar du. Ikusiko ez dut, zazkura gaudela, hartzen dugu gure toalla, soka edo daukagu. Jarriko dugu, oinaren metatasoan, hau da oinaren aurrean gara. Hankak, sabairun, ez hartutzen dugu, sokaren bi moturretik edo pixkat gora gotu. Gure besoak egon behar dute erlajatu. Ba, hiru gauza zaindu behar ditugu. Katila, gure belauna sorbaldari bideratuta egotea eta gu ipurdiarekin lurrera egitea edo hemen daukagun hiperlordosia eratu, baina oso suabe, eh? Ez dugu egin behar ondi jenea. Bueno, hartuko dugu arnasa, bota, katila flexionatzen dut tobaiaren bitartez, gorkoarekin sabaira egiten dut, ipurdiarekin bera, eta hemen saiatzen naiz mantentzen belauna nire sorbaldari begira.
aldaratxo bat da, oina daukagunean gora, kanpo errotazioa egitea. Eta bigarren aldaera bat, oina bakarrik du beharrean, aldakatik egiten dugu irekidura. Ikusiko dugu, posizio berdinen gaudela, hankaren kanpoko errotazioa egiten dugu. Ez dugu, irekitzen momentuz, hor mantentzen dugu, eta kanpoko errotazioa egiten dugu, jarraitzen dugu, miratzen, gorpuekin gora, metatarsoa gure gana eta ipurdia lurrera. Bigarren aldaeran, esku batekin hartzen dut, bestea lotzatu egiten dut orekatzeko, eta saiatzen naiz aleketa gehien irekitzen. Baina, hor, nabaritu behar dugu tentsioa hemen, goaldean, barrualdean, eta naiz eta ez konturatu, lumbarrak lasaitzen ari gara. Hurrengo, ariketa hau, hanka batekin egin dagun arren, biekin batera egin dezakegu. Kontutan auki beharko genuke ea gure sokak luzera nahikoa duen biankak irekitzen ditugun erako. Bestela, biankak batera aukita egin dezakegu bi oinak paralelo eta kanpoko errotazioarekin. Eta detaiotxo bat, askatzen baldin badegu, lumbarreko, inguruko, giharreria guztia, askatzen dugu baita ere, gure lumbarrak. Hau esan dugu, oraingoan eserita jarriko gara, bai? Jarriko gara, ondo eserita iskioiak ondo apoiatuta, pentsatuko dugu gure burua goruntza tiratzen dagoela eta dekokia behera. Hankak zabalik eta bi besoak luze. Hartuko dugu arnasa eta saiatuko gara gorputz guztia giratzen, baina besoak larroa mantentzen dute. Bai? Ez du balio hau egitea. Baizik eta beti besoa eta bularra lerro berdina mantentzen dut. Hor galditzen ez pixkat eta buruarekin gora katiratzen dut. Aldaera bat, da, posizio berdinean daudela, gorputza giratu eta makurdu baina bizkarra okertu gabe. Hartuan nasa hor, bota, gogoratu lerroa mantentzen eta jetxe. Hor. Oso no, venga, beste bat gehiago. Orain, ariketa honek, ematen du oso posizio zaila daukala. Baina ez da horren zaila, bale? Egon adi, eta ikusiko ez zuten, nola, piramidala luzatuz, lumbarrak ere askatu ditzakegula. Hona hemen posizioa. Hauz gura izan da, lumbarrak ondo apoiatuta eta gure iskiloiak ere. Luzatuko dugu eskubiko hanka eta apoiatuko dugu kanpoko maleoloa edo orkatila gure ezker belaunaren gainean eta altxatuko dugu ezkerranka. Hartuko dugu belaun azpidik. Bale. Ezkerreko hanka erabat erlajatu da eta eskubikoa ere. Posizionetan gaudela, hartzen dugu arnasa eta botatzen dudanean ekartzen den nire gana. Ekartzen duten bitartean ipurdiarekin lurrera egingo dut edo beste erabatera esan da anteversioa. Hau da, sabela goraka eramango dut. Eta nabarituko dut, giratuko didala, eskubiko, ipurdi eta
femoral aldea. Arnasa, boda, eta... Ekarri, saiatu hor mantente. Edo lasai. Arnasa, bota, eta saiatu gehiago erakarte. Eta gogoratu ipurdia lurrera eraman behar degula. Ipurdia lurrera, belaunan zure gana. Artu arnasa, bota, ipurdia lurrera, belaunan zure gana. Noski, hanka batekin egin ostean, bestearekin egingo genuke. Orain, egingo dugu txirenita deitzen zaionari, bai? Baina adi, mati, honi. Gure sirenita ariketa egiteko, jarri gaitezke sirenita indio posizioan edo sirenita posizioa. Lehenik eta behin, saiatu behar gara gure iskioiak, bai, lurrean sentitzea. Hor, apoiatuta daudela, ezkerrako eskua utziko dut lurrean. Kasunetan ezkerra lurrean, ze eskubia duta dut atzian. Eta landuko dut eskubiko eskua. Bale, lehenik eta behin hartuko dugu arnasa. Bota, saiatuko dut burua gorak atiratzen eta orain aldi berean sorbalda urrutiratu. Hor nagoela, gora tiratu. Saiatu, alde honetako iskioia ez altxatzen, hau da, egin dugu, girama, goraka, baizik eta imar duguna da, gure eskubiko ipurdia lurrean mantendu, beso aluzatu sabai aukitu nahiko banu bezala, eta hor, toperaino iristerakoan, pun, saietzak goraka tiratu, pentsatu, kamisatik edo saietxetetik tiratzen gaituztela, goruntza. Eta, hartu arnaz. Bota, urru tiratu besoa. Bale, eta besoa eramaten dut, belarriraren pareraino. Ez aurrera goa eta ez atzera goa. Bota arnaza, eta ben. Saiatu batzak ere, luzen, zentzen. Bukaera egiteko, jetxi dezakegu besoa lurreraino, gure sorbaldak lurrari paralelo jarri, apoiatu eskua lurrean, bestea bere ondoan, eta jetxi burua lasa. Hine, ez dut igortuta lasatu da, oizik eta saiatu, goreka tiratu, eta luzatuko dut, dorsalak, barrak, mantengo a piscar, esta aldera que te con, orain, luzatuko dugu psoas iliakoa. Askotan, lombarreko mina daukagunean, edo kurbatura handiegia daukagunean, hiperlordosia, da psoas iliakoa oso tentso dagoelako. Eta, nondik nora doa psoas iliakoa?
azkeneko vertebra dorsaletatik juten da pixka aurreraka eta insertzio bat da ileanean eta bestea indian, bai? Orduan, hau baldin badan ere kamiseta dalasoa siliakoa oso tenso baldin badago nere bizkarra kurbatu egingo da, bai? Eta lasaitu egiten baldin bade hor lumbarrak bere forma naturala hartuko du. Beraz, jarriko gera futbolistak bezala, bai? 80ko angeluan, bai bekua eta bai goikoa, eta orain, behar bada, aurreratuko dugu pixkat, hau, irikiago, zein eman behar dugu gure aldaka, aurrera. Hor nagoela, pentsatu behar dut, inberdetela indarra, belaun honekin, lurrera, eta pelbisa, aurrera karaman. Hori da, ez ipurria kanporak ateratzen, baizik eta kontrakoa. Egin ezakegu estatikoa, hor mantenduta, edo hartu arnasa lasaitu, bota, eta estu nabarituko dugu hemendik. Hartu arnasa lasaitu, bota, eta egin retrobesio bat. Hartu arnasa lasaitu, bota eta hor mantendu. Behar bada izango da lehenengo aldia entzuten duzutela diafragma lasaitu behar dugula. Edo ez. Baina kontutan izan da lumbarrak nun dauden, diafragma nun jaio eta insertatzen den eta bere funtzioa oso oso importantea da diafragma lasaitzea. Hortarako ikasiko dugu nola lasaitu behar dugun eta kontutan izan egin behar dugula izan da lasai eta beldurreka. Esan dugu diafragma lasaitzeko ahoz gora jarriko gehala, baina nik horrela erakutsiko dizuet zuek erresago ikus dezazuten. Bueno, behin etzan da ahoz gora gaudela, hartuko genituzke atzak, ikusiko genuke nun bukatzen diren saietxak, bai, eta hor elkartzen diren puntuan jarriko genituzke. Ordua, hartuko genuke arnasa, behitik, ularra igoz, eta botatzen detenean, saiatzen naiz atzak barrura sartzen. Eldurri gabe, hartzen dut arnasa, lasaitu egiten ditut, eta bota, oso ondo, benga beste behin, orain, gure saietxen bidean jarraituz, jetxi, eta pixkat berago hartuko dugu arnasa, bota, eta saiatu saietxen azpitik sartzen, bai? Hor, benga, beldur gabe hartu arnasa, azkenik, egin ditzakegu biak elkartuta, hau da, mugimendua. Honela geldituko zen, hartuko genuke arnasa eta eskuak hasierako puntuan jarrita, bai? Bota, sartu saietxak eta botatzen duten bitartean, jetxi eskuak behera.
hartu, lasaitu eta berriz gorango. Venga, nirekin, bota. Hau izan da dena, espero dut bideoak laguntziak. Eta detaile txiki bat, luzaketak egiten ditugunean saiatu arnasketa sakonak egiten eta ahalik eta lasaien egoten. Horrela, luzaketak eragin handiagoa izango du bai geharretan, baita euren fastietan eta baita gure egoeran. Eta segi, kirola etxean egiten.